Erne Freemani aieratzen mozaio baloia, Hori da. Zarea gerotzen. Uztartzean baloia Ordiziarrentzat. Freemanek hartu du baloia. Gira eta bira. Hor da Xabi Lerma. Oandik ere 5 metro falta zaizkio Anpo Ordiziari, baino baloia kontrolpean du. Jokaldia landu egin nahi du, Damian Joiz sartu da. Freeman orain. 2 metro falta. Hori ere ez, baloia pasea Corey Simpsonek kinu batera, Damiani eta entxegua agapean. Makei hartia. Amen, betu, bueltamon. Ikusgarria, Benetan, ikusgarria, partido eukin ditu aldaketak ez, batzu gora, beste bera, eta azkenengo 5 minutuko, klausia izan dago, ez? Ikusan dugu pizkat Ordizi, komentatzak gendu pizkat atzeru eskase joala, edo bakoitza bere kabuz eta bar. Hemen aztertzeko denaren bada, ez da Ordiziarren buruak ez dula lan egin 80 minututan behar bezala zela. Bera bere partidu egin du. Ordiziarrak bukaran aritu dira tarte batean ere bai, buruko lan hori aztertu beharko litzateke, ze hor egon da gaur utxune bat, Hori da, bai, eta komentatzen duguna, partidua zentzu horretan horre ateralaike, edo galdu denaike. Eta Corey Simpsonek haren artetik pasadu, 42 minutu pase, ez dut ustenik asko luzatuko denik.